2 hilabete hauetan gauza asko ikasi eta ikusi dugu. Ikasleen lan erritmo ezberdinak errespetatzea distantziatik ez da erreza. Gure irakasleak dedikazio oso saritu dira gazteei behar duten atentzioa eskaintzeko. Familia bakoitzaren errealitateari moldatzeko gaitasuna izan dugu. Ikasmateriala etxeetara eramanez, errefortzuak eskainiz, aurretik ere irakaslearekiko menpekotasun gutxiagorekin funtzionatzen aritu gara ikastolan EKI proiektuaren bidez. Koronavirusarekin alagabe, etxetik gure martxa jarraitzeko erraztasunak izan ditugu, eta aurrerantzean ere modu horretan lan egiten jarraituko dugu. Besarkada eta animo birtualak ematen ikasi dugu. Eta guzti hau, herritik eta herritarren premiak ahaztu barik. Animo lekitxo, bide honetikoaz eta!